Ongi etorria guztiontzat. Deno jakin badakigu zer ekarri digun egun petral edo arriskutsu honetan. Beraz alden bizkorren eta serio egin dezagun. Ekitaldi hau ez da amaiera bat, ekitaldi hau jarraipen bat baizik eta etorkizunean ere halako hainbat egin beharko ditugu. 2005 udazkenean Uliako inguru hartan egin gendun lehenengo saioa, betikoek jarritako oroigarria puskatu egin ziguten eta gaur ospatzen entre komilau frankisten sarrera. Orain dela 72 urte frankistek Donostia hartu zuten. Omenalditxo honetan 3 atal banatuko dugu. Lehenengo izango da parte bat informatiboa, askok eta askok egunkariaren bidez jarraitu izan duzu eta zoritxarrez norbere soinean bihotzean minduta zaudetenak. Ahaztuak elkarteak beste hitz batzuk eskainiko digute eta ondoren egingo dugu oroimen xume bat. Beraz, eta lehenbailen hasita, Iñaki Egaña historialariak eskainiko dugu bere hitzak. Bueno, ongi etorriak, aurkezpenean esan duten bezala, gaur bete dira 72 urte frankistak Donostian sartu zirenetik. Ordu honetan hain zuzen ere Mirakruz kaletikan sartzen ari ziren frankistan eta hemendikan kaiatik azken txalupak Donostiatik irten ziren. Beraz, ez dut esango gaur egun edo egungoa ikurra denik, baina antzeko zerbait izan ziteken. Guretzako behintzat eguna seinalatua esaten den bezala. 380 lagun hil zituzten, 76tik 42 tarte horretan, 4-6 urte horietan. Horietako askok eta askok Donostian harrapatutak, gehiengoak, beste batzuk Bilbon, beste batzuk Santoñan, eta bar, eta orain dela 11 minutu hitz egin dut emakume batekin bere aita, hain zuzen ere, harrapatu zutela Alemaniako, edo eraman zutela Alemaniako esterminiozko eremu batera, eta han bizia galdu zuen. Beraz, hiltzeko edo eriotzeko era askotako donostiarrak. 380 hildakoien artean nik usten dut ideologia eta kolore guztietako jendea basegola, alde edo guztietakoa, alderdi eta sindikatu guztietakoa, noski republikaren aldekoak, eta baita ere Donostiako auzoetako guztietakoa, asteko eta esate baterako, Antonio Irulegi aldezarrekoa, Euskadi Taberna zuena, eta Euskadi Taberna ipintzeagatik harrapatu zuten eta fusilatu zuten, gaur egun Intza Taberna dana, aldezarrekoa esate baterako beste bat, Daniel Losada, CNT-koa, Santoñan harrapatu zuten, eta Cara al Sol ezabesteagatik afusilatu zuten han bertan. Pixka bat aurrerago, Erpekuz aita eta semea, Aruntzago, Kursaleko zinema ematen zuena, zineko operadorea zana Lizarraga, Juan Lizarraga. Kursalen jakingo dezutenez atxilotuak egon ziren, Frankoren aldekoak, eta orduan frankistak sartu zirenean Kursaleko langileak atxilotu zituzten, eta tartean Juan Lizarraga eta bere 2 seme eta 3 akatu zuten. Antiguoko Hipólito Berazategi esate baterako, Añorgako Antonio del Puerto, Amara Sarreko Marcelino Zeligüeta, Txurreroa, baita ere Jorge Lasalle, guk ere nahi dugu elkartekoa,
egiakoak, uliakoak, hemen abenidako nerekaneko responsablea ere Jose Hernández, Aldezarrekoa zanaz, beraz, kolore guztietako jendea, 380 izateko jende asko da, ez? Badut hemen, eta nik usten dut, gainera, irakurri behar ditudanak, ez direla nire hitzak baizik eta Donostiako Aldezarreko zanaren preso batena, Imanol Lasartarena, hain zuzen ere, 42an Lisboan atxilotutakoa, Lisboatik Madrilera eraman zuten, eta Madrilen bertan Porlier kartzelan 52ko urtarriaren 21ean fusilatu zutena. Zerrenda, guk egindako zerrenda horren azkena edo azkenetarikoa, ez? Bere emazteari, Manoli, idazten dio eta esaten irakurri behar ditudanak, ez direla nire hitzak baizik eta Donostiako Aldezarreko zanaren preso batena, Imanol Lasartarena, hain zuzen ere, 42an Lisboan atxilotutakoa, Lisboatik Madrilera eraman zuten, eta Madrilen bertan Porlier kartzelan 52ko urtarriaren 21ean fusilatu zutena. Zerrenda, guk egindako zerrenda horren azkena edo azkenetarikoa, ez? Bere emazteari, Manoli, idazten dio eta esaten dio Imanolek. Ez itxaropenik galdu lastana, lasai eta tranquil hilko naiz, nire bizitzaren sakrifikazioak, etorkizunen ondorengoak gure belaunaldikoen goraberak paira ez ditzaten balioko duelakoan. Neurrigabea da zurekiko eta gure amarekiko sentitzen dudan maitasuna. Zuen irudia lagun izango dut heriotzaraino. Nire bizitza osoa seme ona, senar ona eta aita ona izaten saiatu naiz, nire mailako gizon bati dagokion bezala. Nirekin bat egin zenuenean zuri adinako neska gaztek amesten duten zoriotasun alai eta gozorik ezin izan nizun eskaini. Zoriontasun mota hori ez da gurekin, gure nahien kontrakoa da. Nirekin bat egin zenuenean borrokalari batekin egin zenuen bat, eta honekin banatu dituzu zure goraberak, gure idilioak izan dituen une zail guztietan zehar. Esperientzia gogor honek erakutsitakoari jarraitu, goraberak ez baitira amaitu bizirik geratzen zareten ontzat. Postdata, egun sentian fusilatuko naute, eta zoritxarrez hala izan. Arrapatuta biziak endu, bezitxarrari bezala, ondo dakigu izokerian gaienduak dabiltzala, hilgabe uzten zuten izako gutxinez uzkartzela, erakutxia oiken urteko bihotz gabe.